Bai, irratia. Naiz irratia. Irratiak iraganetik baino etorkizunetik baitu gehiago, herri honek bezala. Horregatik gu etorkizuneko irrati bat prestatzen hasi ginen. Entzun dugu gure podcastekin erritmo onean txukuntzen duzuela etxea. Badakigu autoan entzuten gaituzuela, oinez autobusean edota tabernan. Informazioa guretzat ezinbestekoa da, eta badakigu zuei ere etxetik informatuak irtetea gustatzen zaizuela. Gehiago flipatzen duzuela gure adituen playlistekin, aplikazioen algoritmoekin baino. Anitzak zarete eta hemen denontzako dago tokia. Horregatik guztiagatik, naiz irratia musikan, entretenimenduan eta informazioan oinarritzen da. Baina batez ere, zuek guztiongan elkar ulertzeko modurik onena baita, elkar entzutea. Gabon guztioi eta ongi etorri gakoak saiora. Egun makurra izan dugu gaurkoa Euskal Herrian goizean goiz jakin dugu Gasteizen bere buruaz beste egin aurretik bere bikotekidea, bere neskalaguna hil duela gizonezko batek, eta gaur goizean jakin dugu baita Ziburun trenbide ingurura babes bila joandako migratzaile batzuk goizean lehenengo trenak harrapatuta hil egin direla. Urriak 12 du gaur, bestelare askotan esaten dugu, euskaldunok ez dugula zer ospaturik, baina gaurko bezalako egunetan halako albistekin are gutxiago. Ongi etorri gakoak saiora. Eta hasiera batean urriaren 12 buruz hitz egiten hastekoak gara. Izan ere, Ernai Gazte Antolakundeak hainbat mobilizazio egin ditu gaurkoan Hego Euskal Herriko hiriburuetan bestelako Euskal Herri bat aldarrikatzeko helburuarekin. Ezer ospatu gabe gazteei etorkizun justu bat eskainiko dien herri askea eraikitzen ari direla, edo hori dutela behintzat helburua diote Ernaiko kideek. Eta antza denez, dagoeneko gurekin dugu, Ane Alaba, Ernaiko kidea. Arratsalde on, Ane. Kaixo, ez da entzuten. Ane, enauzu entzuten, zeltasuna dituzu ni entzuteko, badirudi baietz, orain bai. Ederki, aipatzen genuen Hego Euskal Herriko 4 hiriburuetan egin dituzue mobilizazioak, euskaldunok ospatzeko ezer ez dugula, eta bestelako Euskal Herri bat posible dela aldarrikatuz gazteok independentzia lelopean. Hori da, Euskal Herriko... Ondo entzuten da? Teknikariek esango didate, baina badirudi retorno handi xamarra dugula, saiatuko gararian hori konpontzen lankideok, eta bitartean aurrera jarraituko dugu, saiatuko gara oraintxe berriro zurekin konexio egiten, ongi, Ane? Tira ba, eta aipatzen genuen hori Ernaien kasuan, baina gainontzekoan GKS-ek eta IAK ere izan dute, zer esana azken egunotan. Gazte antolakundei buruz ari gara eta 100 gaztek egin dute bat, Altsasun Gazte Koordinadora Sozialistak eta ikasle abertzaleakek antolatutako gazte topagune sozialistetan. Atzo arratsaldean egindako ekitaldi politikoan nabarmendu zuten azken urteetako antolakuntza lanaren ondorioa dela topagune hau. Ekitaldi berean berretsi zutenez, klase gabeko gizartea eraiki nahi duen proiektuarekin lerrokatuta daude bai GKS eta baita IA ere. Gaur eguerdian eman diote amaiera 5 eguneko topaguneari, hain justu urriaren 12 arira, hispanitatearen kontrako hitzaldi batekin. Eta lankideok ez dakit orain Anerekin konexioa berrez hartzeko moduan gauden, oraindik badirudi ezetz aipatzen genizuena urriaren 12 izan da gaur, eta horren harira
hainbat mobilizazio antolatu ditu Ernaik, horri buruz hitz egitekoa dugu, Ane Alaba, Ernaiko kidea, oraintxe pantailaren bestaldean duguna berriz ere, arratsaldeon Ane? Arratsaldeon. Ea horrengoan hobeto entzuten dugun, esaten dizuna, 4 hiriburuetan egin dituzuela mobilizazioak, Euskal Herria, bestelako Euskal Herria bat posible dela aldarrikatuz, gazteok independentzia lelopean. Bai, bueno, mobilizazio baino gehiago izan dira, 10 egin ditugu eskualde buru gehienetan, eta bai, atera gara ez ere ospatzeko dugula esateko. Gure ustez, gaurko harrotasunaren atzean estatu agortu bat dago, proiektorik gabekoa eta lurraldetasun krisi bat adierazten duen estatua da. Salatu duzue frankismo garaiko oligarkia bera dela, gaur egun oraindik ere langileen bizitzekin jolasten jarraitzen duena. Hori da. 78ko erregimena frankismoaren oinordeko zuzena da eta geroztik ez da inongo aldaketarik egon. Ez estatuan, ez estatuko bestelako aparatuetan, izan estatu judizialean, izan polizian, izan oligarkiak eta, hor ditugu elektriken oligarkiak eta bar, nola jokatzen eta ari diren azken aldi honetan. Salatu duzu baita gaur 529 urte betetzen direla Espainiako inperioak Hego Amerikako etnozidioa abiatu zuela. Hori da. Uste dugu horrelako sarraski bat ospatzen eta horretaz harro sentitzen den estatu batek oso gutxi daukala esateko haren izaera demokratikoaz eta memoriaz ere. Eta bestalde hemen zaitugula aprobetxatuta ezin aipatu gabe utzi mobilizazio betaz haratago Lemoatxako gurutze frankistan egindako ekimen hori ere? Bai, Euskal Herrian geratzen dira oraindik ikur frankistak, guk ez dugu onartzen horrelakoak jarraitzea gure artean, eta hori dela eta ekintza hau burutzea erabaki genuen, gure kaleetatik kanpo egon behar direlako, eta adierazten duelako oraindik ez, jarraitzen baldin badute erregimena bera ez dela aldatu, bestela norbait egongo litzateke horren aurka edo aterabide emango zion horri ere. Ederki Ane Alaba, eskerrik asko, Ernaiko kidea, gurekin izateagatik eta hurrengora arte. Mila esker zuei. Eta orain jarraian elkarrizketari egingo diogu tartea. Eta gaurkoan ekonomiari erreparatuko diogu gainera. Izan ere, datu ekonomikoei erreparatuta badirudi datozen hilabeteak ez direla xamurrak izango. Inflazioari buruzko kezkari orain gainea, estanflazio posible bati buruzko kezka ere gehitu behar baitzaio. Eta gai hauei buruz jarruteko gurekin dugu Joseba Barandieran Andueza, ekonomia irakaslea, Mondragon Unibertsitatean. Eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei gonbidatzenagatik. Pandemiaren amaiera gertu dagoela dirudi, oraindik ez gaude hor, gutxiago falta dela behintzat badirudi, eta laster izango da unea gertatu den guztiari buruzko errepaso bat egiteko, hainbat alorretan, beste alor ekonomikoan, hasiera batean, halako errepaso oroko raskar bat egite aldera. Nolako ikuspuntuarekin begiratzen diozue pandemiak izan duen eraginari ekonomian? Bueno, ekonomiaz kanpoko gertaera bat izan da, ez da? Pandemia shock handi bat izan da ekonomiarentzako. Gerra batek baino eragingo ez luken moduko barne produktu gordinaren jaitsiera bat egon da, eta momentu batean alde batera lan erregulazio dosierretan zeuden Euskal Herriko langileen bosten batia, ez? Egia da, denboran, pare bat urteren buruan atzean utzi direla eragin horiek nagusiki, hau da, barne produktu gordina berriz ere hazten ari da, eta lanpostuak ere lehengo mailan daude gutxi asko, ez? Nafarroa garaian bereziki. Horren sartuko gara gehiagotan, azken hilabetetan asko hitz egin da inflazioari buruz, bai Atlantikoaren alde batean, zein
Bestean, Reserva Federalak edo Europako Banku Zentralak politika monetario espansiboagoa bideratu duelako, besteak beste. Eta testuinguru horretan ezagutu dugu KPI-aren 1,4ko igoera, irailekoa, eta nazioarteko diru-funtsa berak gaur bertan ohartarazi du inflazioarekin adi egotea komeniko litzatekeela. Banku zentralak beti daude adi inflazioarekin, baina 1,4ko maila hau ikusten da oso lotua dagoela jaki freskoei eta batez ere erregaiei, ez? Hau da, azpiko inflazioa deitzen diogun horri, beste ondasun guztiak hartzen dituen horri, erreparatzen badiogu ikusiko dugu nahiko egonkor dagoela. Beraz, gaur-gaurkoz, iruditzen zait, Banku Zentralak ez duela interestasak igotzeko neurririk hartuko, azken finean ezer gutxi lortuko lukelako inflazioa murrizte aldera, eta nik uste dut nahiko zehatz kokatuta daudela inflazio horren iturburuak, ez? Eta alde hortatik oraindik ez da unea, eta gaina iruditzen zait, ekonomiaren martxarako ere are kaltegarri izango litzatekeela moneta politikaren aldaketa handi bat. Horrek ez du esan nahi, nolabait ere, doikuntza batzuk egingo ez direnik, eta pandemiak eragindako nolabait ere gastu handitze hori batean moteldu behar ez denik. Aipatu duzu argindarraren prezioa eta hainbat lehengaien edo hainbat produktu konkreturen prezioa. Eta azkenaldian prezioen igoerari buruzko arrazoiketa edo egiteko aipatu izan den beste puntuetako bada, merkataritza bideen nolabaiteko blokeo bat edo enbudo moduko bat sortu dela hor, eta horrek ere eragin duela prezioen igoera hori. Bai, garraioa bera garestitu egin da, alde batetik, eta bestetik lehengaiak ere bai asko. Txatarra, nikela, hainbat metal, eta gero baditugu, beste sektore jakin batzuei asko egiten dieten eskaintza arazoak, ez? Adibidez, mikrotxipen kontuarekin eta automobilintza sufritzen ari den hori. Ez beraz, pandemia pasata ere, egia da munduak lehendik ere bazituen arazo batzuk hor jarraitzen dutela, eta horiek daude lotuta, akaso gehiegizko hazkunde bati, eta garapen bideak diren herrialdeetan eskariak gora egiten jarraitzen du, era berean badakigu larrialdi klimatiko batean gaudela, eta nolabait ere, horrek herrialdeen arteko orekak ere pixkat baldintzatu egiten ditu, eta itxura batean Txina hariko litzateke pixkat bere legea ezartzen, edo pixkat gertatzen ari dena baldintzatzen batez ere. Gero erreparatuko diogu pixkat Txinari ere, baina horren aurretik azken egunetan batez ere gerozta gehiago entzuten den, edo prentsa ekonomikoa mentzat gerozta gehiago entzuten den hitz bati buruz galdetu nahi nizun, estanflazioari buruz, inflazioa zer den gutxi gara bera guztio buduan badugu, baina estanflazioa zer den, ze esan nahi duen, ze eragin duen horrek? Izango litzateke inflazioa eta langabezia biak altutik mantentzea, ez da? Hori normalean hasiera batean egin ziren eredu ekonomikoek baitzuten hipotesi bezala ere ikusten, da gero egon ziren horrelako uneren batzuk. Ez zait iruditzen oraingo egoera danik, pentsa ezagun, lanpostu kopuruari erreparatuta, pandemia aurreko egoerara itzuli garela. Eta autonomia erkidegoak ia 1 milioi bat kotizatzailearen kopurua bertan duela, eta beste 1,4 milioi egiten du Nafarroa Gaiarekin batera, ez? Beraz, langabezia egon badagoen arren, nik uste beranzko joeran dagoela, eta horri gehitu behartzaio gainera, demografikoki ere daukagun bilakaerarekin pentsatzekoa da langabeziak bera egiteko arrazoiak egon badaudela. Estanflazio arazoak beste tokiren batzutan akaso egon liteke. Espainiak jarraitzen du beti bezala gainerako herrialdeek baino langabezia maila altuago batekin, eta inflazioa ere ikusi egin beharko da zein neurritan gertatzen den. Kanpoko faktore horiengatik, lehengaien garestitzeangatik, eta zein neurritan hasten den pasatzen bestelako ondasunetara. Noski, errekaiak edo argindarrak garestitzen direnean, horrek lehenago edo beranduago gainontzeko ondasun guztietan ere izango du eragina, baina ikusi behar da zenbat iruilekotan, ze epetan gertatzen den nolabait endekapen edo ondorio hori. Ez da, oraingoz uste dut ez garela oraindik horra iritsi. Etxepatu duzu, krisi demografikoa eta horrek izango duen eragina langabeziaren kasuan, beste batean ere entzuna dizut nik zuri horixe bera aipatzen, baina hori epe ertainago baterako kontuei buruz ari gara, edo eraginak uste baino lehenago ari gaitezke igartzen? Esango nuke gaur-gaurkoz ere gertatzen ari dela. Ez akaso hain nabarmen, baina bistan da datorren 10-15 urteetan azkartu egingo dela eragin hori, baina gaur da eguna, eta hori hainbat enpresek eta lanbide heziketak eta iragartzen duten zerbait da, hau da, jubilatzen ari den jendearen lanpostuak
kubritzeko beste gazte ez daudela, eta zenbait langintzatan batez ere, arazoak daudeia da jendea erakartzeko. Hau ez da jende kopuru kuestio bat bakarrik, baizik eta gainera jende horri behar bezalako formakuntza bat eman behar zaio, ezta? Eta zenbait sektoretan batipat nik uste dut baditugula dagoeneko hutsuneak, eta gure demografia ahulak ez du askorik laguntzen hutsune horiek betetzen. Datorren urtekora begira jarrita, Euskal Herriari buruz ez, baina nazioarteko diru-funtsak gaur bertan esan du, herrialde industrializatuen artean, Espainia izango dela 2022an ekonomia dinamikoena izango duena. Horrek zer esan nahi du, eta hori Espainia orokortasun batetik hartuta, gure kasuan nola itzul daiteke? Bueno, Espainiak badauka ezaugarri bat, eta da turismoaren menpekotasuna handia, ez? Hau da, pandemia atzean utzi dugun honetan, egia da turismoak eta batipat nazioarteko turismoak ez dela bueltatu pandemia aurreko mailara, eta ez dakit bueltatuko den, bueltatzekotan datorren urtean izan beharko du, ez? Oraintxe zubi edo izan den honetan hegoaldean, Bilbo bertan ikusi dugu zenbat turista dagoen, eta baina batez ere Espainiar estatuko jendeak uste dut egin duela gurera, ez? Turismoaren menpekotasun hori daukan herria izanik eta bere momentuko jaitsiera hain handia izanik, orain ere errebotea nolabait handiagoa dagokio Espainiari, ez? Besterik da, hor badilea zenbait laino beltz, esango dugu, batipat automobilgintzaren bueltakoak, eta hori bai da guretzako garrantzitsua, eta da, automobilgintzak gaur egun dituen eskaintza arazo horiek orokortzen baldin badira, guri bereziki eragingo digun zerbait da. Ez dira, alperrik Euskal Herriko bilantegirik handienak automobilgintzari lotuak, ez? Horri gehitzen badiogu, egunotan bertan jakin dugun ziten horren berria, alegia, argindarraren garestitzeak nola metalurgiari ere kalte desente egin diezaioken, guretzako nolabait ere argi gorria zute esango, baina laranja bizteko moduko berriak badira. Testuinguru horretan, orain Europatik datozen diru laguntza hauek eta teorian Next Generation eta hauek guztiek eskatzen duten nolabait ere eraldaketa edo transformazio digitalera pausuak ematea, berdeagoa izatea. Hala ere, egoera ikusita berrindustrializazio bat egin batean behintzat Europa beharko du, eta ari dira, adibidez, aipatzen semikonduktorien gaiarekin ere, horixe plana bada, sortkuntza hori bultzatzea eta, baina posible ikusten duzu halako gune batean berrindustrializazio prozesu hori martxan jartzea, baldin eta dirua multinazional handiek eta enpresa nazioarteko jarri behar badute produkzio kostea handiagoa izan da bertan? Bueno, nik uste dut pandemiak nabarmen utzi duela zenbait hornigai etxetik gertu edukitzea hobe dela. Eta hori ez da bakarrik mikrotxipen kontuarekin ikusi, baizik eta musukoekin ikusi da, eta azken finean jakiekin edo beharrezkoak ditugun ondasunekin ikusten hori begibistakoa izan dela, ez? Orduan, Next Generation EU funtsa hauek pandemia aurretik ere aurrikusiak zeuden, nolabait, eta helburua da noski ekonomia eraldatzen joatea eta ditugun premia berriei erantzutea. Kontestu hortan, berrindustrializazioa aipatzen denean, nik ez dakit benetan industria nolabait ekonomiaren portzentai handiago bat izatera iritsiko den, baina argi dago badirela batez ere digitalizazioari loturiko gaiak eta bar, zerbitzuetatik kasi gertuago daudenak, baina oso garrantzitsuak izan daitezkenak aurrera begira, esate baterako eraginkortasun ekologiko bat lortzeko eta beste bizimodu bat sortzeko, ez? Kontua da, hemen gauza politak nola bakarrik esaten dira, baina honek gure bizimodurako seguru asko kontsumoaren murrizketa bat esan nahiko du eta inbertsioaren handitze bat. Eta inbertsio horren handitzean ere seguru asko inbertsio publikoa gehiago izan beharko da. Gero ikusiko dugu, hori nola finantziatu eta benetan gure egitura politiko-ekonomikoak ematen ote duen horrelako politika baterako. Baina pandemiaren ostean, eta batez ere gehiago ere etorri jazkelako, eta honek agerian utzi dituelako zenbait ahuldade, nik uste dut, eraldatu behar handia daukagula. Ez dakidana prestute gauden horretarako. Testuinguru horretan kokatuko litzateke agian desazkundearen kontzeptu ere? Badaude desazkundea aipatzen dutenak, edo badaude hazkunderik gabeko ongizatea ere defendatzen dutenak. Esan dut orain arte eta mende terdiz edo bi mendez hazkundearena izan da kuestionatu ez den mantra bat, baina orain gehiago erreparatu beharko digu ez hazkundeari horren beste, baizik eta nolakotasunari ere bai, neurriari eta neurri horien nolabait helburuei, ez? Eta kontestu hortan konsumo gizarte hutsa gara, izan gara, denbora luzez,
eta pentsatzekoa da konsumo ohituretan berregokitzapen bat egitea tokatuko zaigula. Gu garelako munduan zati aberatsenetako bat eta gure konsumo maila jakina delako ezin dela orokortu, ez? Orduan, esaten dugunen argindarra garestitu da edo errekaiak garestitu dira eta bar, hori guztia egia da, baina ez du pentsatu behar lehen goratze bat posible izango denik. Munduko gainontzeko herrialdeek ere euren konsumo gehigarri kuota eskatuko dute eta nola edo hala hor mailaketa bat edo berregokitze bat egongo da eta seguru asko guri epe erdira tokatuko zaigu gutxiago konsumitzea eta gehiago inbertitzea, hobeto inbertitzea esango nuke. Agian hor lagundu dezake justu lehen aipatzen genuen krisi demografikoa berak ere, gutxiago izan da, gutxiago konsumituko dugula pentsa baitaiteke, ez du zertan? Bai, ez, egia da, personen konsumoa bizitzan zehar ez dela lineala, ez da homogenoa, eta egia da, jendeak zahartu ahala, normalean konsumoa palagoetara jotzen duela, eta hori alde batetik pozgarria ere bada, ez? Baina pentsatu behar dugu gurea herrialde zahartua den bezala, beste hainbat herrialde daudela oso gazteak, jende gazte ugari dutenak eta euren konsumo maila handitzeko nahi dutenak, euren gurasoen konsumo maila gainditu nahiko dutenak, ez? Orduan alde hortatik, lehen gaien merkatuetan tensioak sortzea, oso ulergarria da, eta besteak beste, gure bizimoduari ere azkenean handik edo hemendik horrek eragin egingo dio. Hain justu gizarte horietako bat, seguru asko, Txinakoa bera da, nahiz eta bastante aurrera eginda dagoeneko mailakatze horretan esango dugu, bastanteko aurrera pausuak emanak ditu dagoeneko. Eta Txinari buruz ari garela, Txinako kasu konkretu bat ere jarrenen izun, bai gainean, aste hauetan askotan entzun duguna, Evergranderen kasua da, Txinako bigarren higiezinen enpresarik handiena, atzo bertan egin behar zuen ordainketa bat, bono batzuen ordainketa bat, eta hirugarren astez jarraian ez du egin berriro ere, honek askori Lehman Brothersena dakarkigu gogora, burbuila finantziero bat, edo higiezinen burbuila baten lerketa baten aurre egon ote gaitezken edo, baina, badirudi, adituen arabera, ez omen dela hala. Txinako sistemak berak nik uste badituela ezaugarri batzuk, eta besteak beste da politikaren nagusitasuna ekonomiaren gainean, ez? Orduan, Evergranderen arazo hori ukatu gabe, eta oso arazo potoloa dela ukatu gabe, batipat Txinako higiezinen merkatuaz adierazten duenagatik, iruditzen zait, Lehman Brothers batek eduki zituen moduko eraginak kanpora begira, nekez izango dituela. Hau da, Txinako herrialdeak berak estatuak esango du badauka nahikoa baliabide hori nolabait ere bideratzeko eta gainera bere intereserako baldin bada egingo du, ez? Iruditzen zait, deigarria dela eta erakusten duela Txina bezalako ekonomia batek ere oso erabaki ekonomiko okerrak hartu ditzazkela eta gainean modu nolabait masiboan, baina horrek ez dut ikusten erraz kutsatu dezakenik gure martxa ekonomikoan, nahiz eta geuk baditugun nolabait ere geure tensioak, geure arazoak, besteak beste, Txinak bere hazkundearen defentsan egingo dituelako gehien komeni zaizkion neurriak hartzea eta horrek gaur egun geroz dut pisu handiagoa dauka eta gu periferian gaude. Orain arte ez geunden akaso hortara ohituta edo periferia baino ez oso urrunean gaude, gaur-gaurko iruditzen zait, Asiara egin duela oso nabarmen ekonomiaren pisuak populazioaren 60% bizi da. Beraz, horrek kokatzen gaitu, aurrera begira beste egoera batean, ez? Eta horrek gure konsumo mailan seguru asko eraginen bat izango du. Asian kokatzen da 60%, hori egia da, baina kontsumo gaitasunak une honetan eta epe artean batera begira ere Txinaren kasuan edo Indiaren kasuan, beste erraldoia hori baita, ez dira inondik ere agian konparagarriak izango? Ez, baina joeran, eta normala den bezala, herrialde horiek hobera egin nahiko dute, eta nolabait ere kapitalismoan bizi izan duen epe honetan planeta mugagabe batekin jolastu gara, nolabait esateko, eta oin ikusten ari garena da, planeta hori ez dela mugagabea, ez? Eta zenbait ondasun publiko, esate baterako biodiversitatea, merkaturik ez duena, eta orain arte batere garrantzirik eman ez zaiona, gauza garrantzitsua dela. Eta horrek eragin beharko ditu edo behartuko gaitu zenbait neurri hartzera, ekonomia kapitalista soil bateak hartuko ez lituzkenak, ez? Eta hori Unai Pascual ekonomilariak eta asko aipatzen dute, ez? Biodiversitatea baldin bada, holako bizia seguru moduko bat guztiontzako, gizarte bezala,
hortan sos batzuk jarri beharko ditugu eta bestelako politika batzuk nahita ez beharko dira. Gurera itzuliko gara orain, lehen aipatu dugu Ziden horren kasua, iragarri duela 20 egunez itxita mantenduko duela urtea amaitu aurretik, argindarraren prezioa dela eta Volkswagenen kasua ere aipatu dugu, Mercedesena ere bai, tantaka badirudi, geroz eta gehiago direla, egun batzuetan, egun dezentetan, itxita mantendu behar dutenak, dela garraiobide katean izandako akatsengatik, dela orain bere biziko garrantzia duen lehen gai ez, baina argindarraren prezioagatik, halako gehiago ikustera ohitu beharrean egongo gara? Baiezkoan nago, lehenguan berri egunkarian Zaragozako kimikari bat edo zen, eta hala adierazten zuen. Ohitu beharko dugu hornikuntza falta asko izatera, gai ezberdinetan, une ezberdinetan. Gurean automobilgintzari eragin dio batetik, argindarraren garestitzea ere eragin dio, eta horrekin metalurgiari, hori bistan da, laister baino lehen igarriko dugula, bai gure enpleguan, bai gure konsumo ahalmenean, eta seguru asko aurrera begira ditugun aurrikuspenetan ere, hau da, naiz eta oso rekuperazio azkarra izan den pandemia ostean, hori ala gertatu da, zulora jaustea ere oso nabarmena izan zelako, batez ere etxeratzea agindu horrekin, baina gaur-gaurkoz, gauzak bere onera itzultzen ari dira, baina badaude zenbait argilaran sektore jakinei eragiten diotenak, eta sektore horiek garrantzitsua dira oso gure gaur-gaurko ekonomian, orduan, hein horretan, poliki hobetzen joan gintezke bai, baina era berean badira, behar dira zarpentsa eman beharko likuteken gai horiek. Txarrera jo nahirik gabe, baina pentsioei erreparatzen jarrita, orentxe esan berri dugunarekin, optimista izateko motibo gutxi orduan. Bai, hor ere, aldaketa batzuk ematen ari dira, eta pentsatzekoa da, Europak presio egingo diola Espainiari ere, bere pentsio sistema pixkat bideratu dezan, azken finean pandemiak zor publikoaren handitzea handia ekarri du, eta hor izan liteke, nolabait ere, estutu nahi izan dezaken torloju horietako bat, baina, egia da, bestalde, gaur-gaurkoz, enplegua berreskuratu egin dela, eta horrek ere lasaitasun pikin bat ematen du, hau da, kotizatzaile kopurua maksimoetan ez, baina maksimoetara bidean da, Espainia ia osoan, eta baita Hego Euskal Herrian ere, eta alderdi hortatik ikusi beharko dena da jendea jubilatua ala, ze baldintzetan egiten duen, eta batez ere gai ote garen lanpostu kopuru horri eusteko, jende berria sektore produktibora ekartzeko, eta batez ere ze sektore produktiboa, zer egiteko, eta nik uste dut hori, gertutasunerako ekonomia hori pandemiak erakutsi digu, gertukoa jan, gertukoa bisitatu, eta pixkat kate motzagoko ekonomia baterantzak aso jo beharko dugula hainbat alorretan, hainbat sektoretan, eta zer esanik ez zaintzaren alorrean esate baterako, ez? Askotan egiten dira ikerketa moduko horiek ekonomialari askori lagin bat egin, galdera egin, nola ikusten duzu etorkizuna urte betera, eta bataz bestekoak eta ateratzen dira, ekonomialarien elkarten ere egiten zenuten hori. Gaur lagina txikia dugu, zeu bakarrik zaitugu, baina zuk nola ikusten duzu, nola baloratuko zenuke alako batean zuk datorren urte betea? Nik uste tentuz begiratzeko urtea dela, seguru asko pandemiak eragindako kaltearen ondoren esan nahi izango dugu urte ona izango dela nolabait ere, baino ez dago festa ikaragarri bat deitzeko arrazoirik ere, azken finean esan dugula. Lehendik zetozen zenbait arazo akaso larriagotu egin dira, eta azken finean erronka, gure ekonomia eraldatzeko erronka hori ez da urte beterako erronka bat, baina hori gure gainean dugu. Eta Europar funtsak iristen diren heinean, benetan garrantzitsua izango da asmatzea nora eta zertara bideratu funts horiek, ez? Lehengoari tiratzen badiogu, seguraski ez guaz bide honetik. Joseba Barandieran, ekonomilaria eta irakaslea Mondragon Unibertsitatean, eskerrik asko, gaurkoan gurekin izateagatik. Zuei, Gabon. Eta orain jarraian guk tartetxoa egingo diegu iragarki, segituen gara. Birgiti, irgizki bit? Niski? Tiblitikin, misidiz. Izin di? Txiliti! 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 Infinity duzunean, dini aldatzen da. Zatoz Euskaltelera osoa Infinityrekin eta eskuratu 500 megako internet. 2 mugikor linea giga mugagabeekin. Telebista eta Netflix hilean €29 bakarrik ordainduta.
Eta gainera, tablet hau ere prezioaren barruan. Osoa Infinity, erabateko kalitatea eta aurrezpen infinitua. Ez lasaitu eta zaindu zuen burua diote, eta egia da, baina badakigu geure burua zaintzearena ondotxo ikasita dugula. Ezaugarriren bat, ondo baino hobeto dakigula non dagoen onena, eta zer da onena? Zaintzen gaituztenak beso zabalik itxarotea eta eurekaz disfrutatzea. Ziur nago horrelakoetan ez gaituela inok irabazten. Ostegunetako pintxopotea, asteburuko kopak eta zuzeneko musika, jatekoak eta bazkalondoak, eta tabernan gureak itxaroten gagozan bitartean eskatzen diren errondak. Jada denok dakigu ostalaritzak ematen deuskon guztia. Gauza asko bizi izan ditugu honi eskerreta, duen garrantzia ez emoteko moduan. Horregaitik, orain geure burua beti bezain ondo zaintzen jarraitu behar dugu. Emon deuskuen dana, emoteko dugunaren erdia ere ez dala erakusteko. Bilbo, zaindu zaitez, zaindu gaitzazu, zaindu itzazu. Esaten omen dute bilbotarrok dena ematen dugula geure hiriaren eta geure jendearen alde. Eta orain Bilboko komertzioak eta ostalaritzak geure babes osoa behar dute. Babestu zeure auzoko komertzioa eta ostalaritza. Bertokoak. Erosi, kontsumitu eta dibertitu Bilbon. Niretzako landaremoan sortzeko proiektu bat izan da, ez naizela mugitu behar, bertan nagola, bertako jendearekin, eta dena errezago egiten zaidala. Nire posa handiena izan da proiektu hau gauzatzea eta landa eremuan bizi den herritarrak erabiltzea. Eta hori mugikortasun erantzun bat ematea. Plan Reactivar Navarra. Nafarroa suspertu. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Lipatxo! Kakingarria! Irakurri duzu? Ordu esan! Hau bai bilfatu. Aragia, literal. Ze ona! Irizpidea duzulako, giroan zabiltzalako, berria. Zuk badakizulako. Bai, irratia. Naiz irratia. Irratiak iraganetik baino etorkizunetik baitu gehiago, herri honek bezala. Horregatik gu, etorkizuneko irrati bat prestatzen hasi ginen. Entzun dugu gure podcastekin erritmo onean txukuntzen duzuela etxea. Badakigu autoan entzuten gaituzuela, oinez autobusean edota tabernan. Informazioa guretzat ezinbestekoa da, eta badakigu zuei ere etxetik informatuak irtetea gustatzen zaizuela. Gehiago flipatzen duzuela gure adituen playlistekin, aplikazioen algoritmoekin baino. Anitzak zarete eta hemen denontzako dago tokia. Horregatik guztiagatik, naiz irratia musikan, entretenimenduan eta informazioan oinarritzen da. Baina batez ere, zuek guztiongan elkar ulertzeko moduri onena baita, elkar entzutea. Eta solasaldiari egingo diogu tartea jarraian, horretarako gurekin ditugu, Estibaliz Linares, Gabon. Gabon. Eta Eguzki Urteaga, Gabon, Eguzki. Eta Ipar Euskal Herriari begira ekingo diogu tarte honi, izan ere saioaren hasieran aipatu dizuegun moduan Ziburun 3 migratzaile hil ditu trenak eta Iurre bidegainek bildu dugu bertan gertatu dena. Hauek, Dios. Badirudi audioarekin arazoren bat izaten ari ginela, ezin izan dugu entzun, Iurre bidegainek kontatzen zigun hori. Nola gertatu den, 3 migratzaile, trenbidearen buelta horretan babes bila joan direnak, eta badirudi orain bai entzun ahal izango dugula. Dakizuen bezala berri triste batekin esnatu gara gaur, 3 pertsona zendu dira Ziburun,
tren batek harrapaturik 4. biktima bat dago, Baionako ospitalean eta bere egoera momentuz ez dago arriskuan. Rejon Bugie, Baionako prokuradoreak, inkestaren azken elementuak eskaini ditu gaur Baionan antolatutako prentsaurreko batean, eta esan duenez, 4 pertsona hauek Algeriakoak lirateke, eta ziburura ailegatu baino lehen legez kanpo zeuden Espainiar estatuan. Momentu zailtasun asko dituzte gorpuak identifikatzeko, hain zuzen bakarrik gorpu bat identifikatzea lortu dute, eta hau 21 urteko gizon bat da, baina esan bezala besteentzat ez dute inolako ziurtapenik. Gertakariak goizeko 5 gertatu dira, esan bezala Ziburu eta Donibane Loitzune arteko trenbide horretan. 4 pertsona hauek etzanda zeuden eta gidariak ezin izan du istripua saiestu. Hori bai 150 200 metrotara gelditu du trena, lortu du gelditzen, eta oraindik biziren zegoen biktima laguntzen entxatu dira bera eta kontrolatzailea. Momentu xehetasun askoz gehiagorik ez, hori bai etorkinekin kolektiboa eta EH alderdi politikoak jadanik istripua eta gertakari hau salatu dute. Horretarazi behar da ez, direla biktima bakarrak, azken hilabeteetan jada 6 pertsona dira orotara bizia galdu dutena, Hego eta Ipar Euskal Herriaren arteko muga hauetan. Eta kontestua guztia eta testu ingurua salatzeko, tokiko erakundek elkarretaratze bat antolatu dute, biharko atxaldeko 6:30 Donibane Loitzuneko tren geltokian. Hortxe ba, Jurre Bidegainek nola kontatu digun gertatu dena, eta azken hilabeteotan 6 dagoeneko hildakoak zuk eguzki horrenbestetan igarotzen duzu muga horretan, gaur bertan ere bai, okerrezpanago. Bai, argi dagona da, bideazioa zeharkatzen saiatu ziren migrante batzuk ito egin zirela, eta kasu honetan 4 biktima izan dira, 3 hildako eta bat zauritua lehen komentatu den bezala, Baionako prokuradoreak prentsaurreko bat eman du, eta Frantzia mailan ere edatua izan da prentsaurreko hori, eta itxuraz 3 gutxienez zeukaten espulsiorako ordena Espainian. Eta hori ikusirik muga zeharkatzea erabaki dute, bat identifikatuta dago, edo gutxienez baten inguruan ziurtasuna daukate bere jatorria eta izaerari dagokionez, eta gero beste 4 dokumentazio aurkitu dituzte, naiz eta 3 biktima izan. Eta horregatik oraindikan konprobazioak egiten ari dira, jakiteko zein den bereien izen abizena, konfirmatuta dago guztiak Algeriar jatorria daukatela, eta behin eta berriro hainbat elkartek eta erakundeek salatzen dute Frantziak zer nolako jarrera daukan azken hilabeteetan mugaren kontrolari dagokionez, eta mugaren inguruan ere behin eta berriro muga zeharkatzen duten migranteak atxilotzen dituzte, eta behin atxilotuta edota jarraian berriz ere itzultzen dituzte Hego Euskal Herrira eta Irunen bertan uzten dituzte, edota harrera guneetan hartzen dituzte, eta kasu gehientsuenetan oso baldintza txarretan berrikitan sute bat egon zen Hendaiako gune horretan, eta bertan egon zen migrante batek kazetariei bere testigantza eman zien, eta esaten zuen oso baldintza txarretan, kaskarretan hartuak zirela, oso modu bortitzean ere tratatzen zituztela, eta hori salatzeko modua ere izan da. Hemen ekartzen diguna da bi ale edo, nik ikusten ditudan bi errealitateak. Alde batetik da zenbatako bizi baldintzak dituzten migrantek, eta batez ere paperik gabeko migrantek, eta zenbatako bizi baldintzak direla eta zenbatako estrategiak ematen ari gara ongizate estatu honetan, ezta? Eta badirudi ez direla nahikoak, eta horrek ekartzen diguna da elkartek ekartzen ari direna, eta hor gainean, mai gainean ipintzen ari direna da. Ez dago dela estrategiarik daukadeten bizi baldintzak eta dagoen egoera beste modu batean kudeatu egin behar ditugu, zen eta hor dagoena da, azken finean daukagu, ezta? Dauzkagu pertsonak eta hor daudezen oinarrizko eskubideak ez direla betetzen, eta hortatik oinarrizko eskubideak ez badira betetzen, nola ziurtatuko dugu gure ingizate sistema, hortatik. Hori alde batetik, ez da, zenbatatako bizi baldintzak, baina beste aldetik da,
Adibidez, nik asko entzun dut batez ere Medicos del Mundoko elkartei eta bertan daudezen pertsonei lan egiten eta nola lan egiten duten migranteekin, eta haiek esaten dutena da nolak daudezen mugak eta zer suposatzen diren muga horiek, eta horrek zer dakartzaten batez ere migranteentzako. Eta muge horiek batez ere daude pentsata, batez ere alde batetik kontrola esartzeko eta bestaldetik modu batean sistema kapitalista honek egiten duena da dirua eskatzea eta dirua hori mugitzea. Orduan, mugak nola pentsatzen ditugun edo nola dagoen sortuta, azken finean beste modu batean sortuko beharko ginateke, edo ezaten dena, baina hor atzean dagoena da ongizate sistema, eta baita ere oinarrizko, eskubideak ez ditugula errespetatzen, eta mugak modu horretan, eta hor dago, eta nik uste dut dago koskada batez ere, ikusteraztea zer gertatzen ari den, eta mugitzea, eta mugitzea eta sortzea hor irrika sozial bat, batez ere ikusteko mugak nola sortzen dira, eta hor dagoen rekomendatu duguna, Frantzia, Espainia, hainbeste mugitzen ari diren, eta batzuk endaiakoak eta beste batzuk, irun, nola mugitzen diren mundu azkarrean, pertsona hauek zein baldintzatan mugitzen diren, eta zer motatako estrategiaz, eta mugak eraikitzea ekartzen duena da ikusten ari garena, hilketak eta bizi baldintzak ez errespetatzea. Hortxe ba, lehenengo puntu hau, gaur jakin dugun albiste ilun hori, gutxienez ez 3 lagun hil direla eta beste bat larri ospitaleratu behar izan dutela. Eta ospitalak aipatuta osasun arloari erreparatuko diogu. Izan ere, sindikatuek salatu dute Jaurlaritzak infekziosoen 6 ambulantziak kendu eta 60 langile kaleratu dituela. ELA, LAB, UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek egin dute salaketa. Uzki. Bai, sindikatuek esaten dutena da, pandemia izan ala ez, azken finean, zerbitzu hori jada tensionatuta zegoela, lanez gainezka zabiltzala, eta orduan, ekipoak eta lantaldeak hunditzeko premia zegoela. Pandemia hasi aurretik, argi dagoena da, pandemiarekin, lantzama hori areagotu indela modu oso nabarmenean, eta horrek ematen duen inpresioa da, externalizatzeko joera bat egon daitekela administrazio publikoaren aldetik, eta horrez gainere, prekaritatea nagusi den heinean, beharrezkoak ez diren langileak egun batetik biharamunera kaleratzeko joera egon daitekela. Eta orduan, ez dagoela giza baliabideen kudeaketa iraunkorra eta batez ere perspektibarekin egindako kudeaketa. Zeren zer gertatzen da berriz ere epidemia bat gertatzen bada, gripeari lotua edo beste edozein gaixotasunari lotua, berriz ere zerbitzu horiek sortu beharko dira, hornitu beharko dira, langileak aurkitu beharko dira, eta dakiguna da osasun sistema oso tensionatuta dagoela. Pasaden asteburuan hitz egiten nuen osasun aditu batekin, Baionako ospitaleari dagokionez, eta zailtasunak dituzte bai erizainak, kasu batzutan medikuak eta baita auxiliarrak aurkitu ahal izateko, eta horren ondorio zerbitzu batzuk ere itxi behar izan dituzte Baionako ospitalean. Horri gehitzen badiogu pase sanitarioaren ondorioz hainbat profesionalek ez dutela txertatuak nahi izan, eta horren ondorioz soldatari gabe eta lan egiteko aukerari gabe aurkitu direla, horrek kokatzen du adibidez Baionako ospitalea oso egoera larrian, eta horrek suposatzen du eta eragiten du hainbat zerbitzu ez zaizkiela eskaintzen erabiltzaile eta kasu honetan pazientei. Orduan, ikusten dena da Europa mailan azken hamarkadetan joera egon dela hainbat OE isteko, Frantzian kalkulatzen da 15.000 OE gutxi gorabehera itxi egin direla, eta ikusi da bai Erresuma Batuan, bai Espainian eta bai Alemanian ere antzeko joera bat izan dela. Orduan, situazioa nahiko normalizatua dagolarik sistemak aguantatu egiten du, baina krisi egoera bat suertatzen denean, eta pandemia horren adibidea izan zen, hor ikusten da gainezka egiten duela sistemak, eta zailtasun handia duzkala zerbitzu minimoak ere bermatu ahal izateko. Eta nik esango nuke, Osakidetzak batez ere etorkizunari begira, nahi badu osasun sistema egonkor eta sendo bat eskaini, eta pandemiak erakutsi du horren premia badagoela, giza baliabideak beste modu batean kudeatu beharko ditu. Guzti zagoz, eta ikaragarria da hori justo pandemia garaian geudenean eta denok txaloka ateratzen ginenean, eta hor osasun sistemaren zentralitatea eta zen beharrezkoa den eta zenbat,
Klaro, batean, badirudi, justo izan da, pandemia baten ari dela, eta azten gara morriro murrizketekin, eta goratzen genituen, ez da, zen, eta gogoratu behar ditugu, justo pandemia baino lehenago, zenbat greba zeuden osasun sisteman, ez da, zenbat tentzio gertatu egin zen. Klaro, hor gertatu egin zen, pandemian izan zen, osasun sistema beharrezkoa da, eta hori osasun eta modu egonkor batean izatea beharrezkoa da, ez bakarrik krisi moduan, eta gero, krisia bat ator, baina eske logo badauz beste egoera batzuk ezin ditugunak kudeatu, ezta? Eta badaude oraindik ere erronkak oso ugariak eta hemen gainean askotan hitz egin dugunak, da osasun psikologikoa, ez dela guztiz pribatua dela, ezta? Zen eta azken finean ez daude baliabideak. Edo osasun soziala ez daude baliabiderek osasun sozialarako baita ere. Dago oso zentratuta fizikora. Eta hortatik hemen daude erronka asko eta hortatik sindikatuek eskatzen dutena da estentzionatu gehiago egia da, badirudi moteldu egin dena pandemiaren edo krisi hori, baina ezinbestekoa da horrelako giza baliabideak izatea. Eta hori zen lehenago, egin duena pandemia da areagotu, baina ezin dozue horrelako batetik bestera eta gertatzen ari dena baita ere osasun sisteman da, guzkik aipatu egin dena pribazizazioa joaten ari dela. Hainbat zerbitzu adibidez, garbiketa zerbitzua espazioa guztietan dago guztiz privatizatuta. Eta horrek gertatzen ari dena da, ez egonkortasuna, tentzioa eragitea, eta gero horrelako momentu batean ez daudela baliabide nahikorik krisi hori areageteko badirudi batzutan ez dugu, ez debez ikasten, ez da? Eta orduan berriro akordatu behar garen, nola egon garen, zen momentetan gorden, eta gainera, ezkerronkak daude zela. Ez da bakarrik pandemia dela, ez dauzkagu beste erronka batzuk ez ditugunak oraindik ere erantzunik emon, eta batez ere etorriko direnak, batez ere nik ikusten dut osasun psikologikoa. Ikusi behar dugu zen, eta hor ikusten ari gara antzietatea, depresioak, eta ez dago baliabide nahikorik hortarako. Eta badaude bi elementu importante, bata da osakidetzan dagoen interinitate tasa. 40%ra iristen da, eta hezkuntza sisteman ere antzeko da. Horrek esan nahi du azken finean, dela sektore pribatuaren bikoitza. Sektore pribatuen interinitatea 120koa da, osakidetzan, nahiz eta zerbitzu publiko bat izan, 40%ra iristen da. Eta gero badago beste elementu bat oso importantea dena, eta da, biztanleria zartzen ari da. Gastu sanitarioaren 80% gaixotasun kronikoei lotua dago. Eta gaixotasun kronikoak proportzio altu batean adineko pertsona dituzte. Badakigu egoera horrek ez duela hobera egingo. Alegia, geroz eta pertsona zar gehiago izango da, menpekotasun tasa altuagoa izango da, eta horrek esan nahi du, esku hartzea eta osasun sanitario sistema egoki bat edukitzea premiazkoa izango dela. Orduan, inbertsio publikoa maila horretan ezinbestekoa izango da etorkizun laburrean. Hortxe dagoako, inbertsioa ezinbestekoa dela, baina urteak daramatzagula inbertsio horiek murrizten etengabe, eta joera hori ez dela orain aldatuko pandemia bategatik. Bai, badirudi ez, nik usten eban ez da hori aldatuko egingo zela, nik horrelako irakurketak egiten dituen, ez da, igual pandemiak erakutsi egin duena zen garrantzitsua den, ez da, osasun sistema eta ez da beste aiteak irekitzea, ez da, adibidez, batez ere estatuan entzun nuenean, adibidez hori osasun psikologikoa, osasun soziala, adibidez horrelako gurutzetako hospital hain handian, adibidez gizarte langile bakar bat egotea. Hori ez da ratio bat, ez da ezinezkoa da hainbeste pertsonentzako bakarrik gizarte langile bat egotea. Badaude mila erronka non behar ditugu hainbat inbertsio, behar ditugu bestelako aiteak, bestelako estrategiak, osasun sistema baita ere pizka bat birmoldatu zer den osasuna, nondik bideratu. Orduan, badauz erronka eta, horrelako berriak izaten ditugunean, badirudi, bueltatuko gara, momentu horretan pandemia garaian baino lehenago, eta ni hor buruan, hainbat greba suertatu egin zenean osasun sisteman, eta hortatik ez ziren, badirudi justo krisi bat garaian, kontratutuko dugu hainbat pertsonaz, eta grisean, eta batean hau badirudi ametzekotan dagoela, eta berriro bueltan, ordan badirudi ez dugula ez ebez ikasten, nik esperantza dekot, baina horrelako berriekin badirudi ez eta inbertsioak beste leku batera. Baita ere gustatuko ditzadeke hartzea da, oso gutxi hitz egiten ari garela, zemotatako krisia etorriko den orain. Inbertsio publikoa lehen aipatu egin duena guzkik, berak eban du, adibidez 60ko hamarkadak
joango direla, adibidez, prejubilatzen, eta joango dira, pizkanaka bai jubilazio horretara, eta gaixotasun kroniko horietan, ez da? Badago hor, inbertsio publiko handia egin duguna orain momentu honetan pandemia garaian, eta lehenik ez geneuzkan hori inbertsio publiko hori egiteko. Nola kudeatuko dugu oraindik aurrera, ez da? Eta oso gutxi hitz egiten da, ea, zemotatako estrategiak, eranondik egongo den inbertsio hori, nola saiestuko dugun, zemotatako estrategiak, eta oso gutxi hitz egin zan. Bai hauteskundetan, eta nik uste dut estatu mailan egongo diren hauteskunde eta horietan, nire ustez oso gutxi hitz egingo da hori buruz. Zeuk aipatu duzu pare bat aldiz buru osasunaren garrantzia eta nola ez zaion behar duen pisu hori ematen. Eta gai aldatuko dugu, ein batean behintzat, ze buru osasunarekin lotura zuzena duen gai bati helduko diogu jarraian. Asko hazi baita pandemia garaian bere burua zauritzen duten haurretan eraben kopurua. Egoera larriagotu egin du pandemiak adituen arabera. Eta garai horretan, 2 aldiz handiagoa bihurtu da hori egiten, hori gauzatzen duten haurretan eraben kantitatean. Benetan datu kezkagarria, batez ere halako igoera eduki izana? Nik adibidez institututara joaten naizenean eta baita ere eskoletara joaten naizenean tailerrak emotera, nabaritu da pila bat konfinamendua eta post-konfinamendu hori eta nola kudeatu egin dugun, ez da? Claro, batean 3 hilabete eman zuten guztiz, ez da, konfinaturik non ez euskaten baliabiderik, ez da adibidez ikasteko, ez da gauzak kudeatzeko, eta, claro, adibidez neraben artean gaude etapa bati buruz hitz egiten, non daudela haien identitatea eraikitzen, non nahi dutela hainbat galderei erantzuna emon, eta gorputzeko aldaketak orduan da oso etapa garrantzitsua. Betidanik, adibidez, haien gorputzei zauritzea, baita ere haien buruei zauritzea, hori da, etapa horretan eman aldezaketen hainbat estarna, eta batez ere dago lotuta hori identitatearekin eta baita ere gorputzaren autoestimua eta nola ikustezarenarekin, ez da? Eta, klaro, dauzkaten ez da hor esango ditugun estimuluak ez dira hoberenak, batez ere adibidez sare sozialetara begira, ez da, zemotatako referenteak daude zen, dauz estimulo asko, eta, klaro, konfinamenduak ekarri egin duena da, hainbat estimulo positiboak zirenak adibidez ez dakit. Eskola mailan bestelako diskurtso positiboa jasotzea. Ipiniko dut adibidez ez dakit astialdiko taldeak daude zenean. Horrelako estimulo guztiak kendu egin zituzten. Eta bapatean zen haien bizitza, haien buruak eta guztiz konfinatuta. Orduan horrek ekarri egin zuen eta bestelako errekurtsorik gabe ekarri egin duena da daukagun egoera, eta nik joaten naizenetan bai eskoletara institutu eta baita ere unibertsitatean. Ikusten ari garena da antsietate tasa asko handitu egin dela. Eta umeetan ikusten da pila bat nola kudeatzen duten eta zemotatako dinamikak suertatzen dituzten. Pues, nik beti izan dut, gero eta TDAH gehiago dago, gero eta nik uste dut ez dela inbeste TDAH gehiago dagoela, baizik eta nola kudeatzen ari garen eta ez ditugula estrategia de erreminte emozional eta sozialik emon momentu hortarako eta orain gertatzen da oso desberdina geneukana lehen eta orain eta irakasleak berdina dira eta ez dituzte estrategia berezirik eraiki horretarako. Bai, datuak esanguratsuak dira, 2017 eta 2019 artean ja hazi egin zen proportzio hori, baina pandemiak are gehiago handitu egin du, esan duzu bezala bikoiztu egin da. Katalunian egin den ikerketa batek erakusten du bere bizian zehar haur edo nerabeen 11,4ak bere burua zauritu egin duela, baina Europa mailan proportzio hori ia bikoiztu egiten da, alegia 27 gainditu egiten baitu. Horrek esan nahi du 4tik batek bere burua zauritu egiten duela, eta horrek agerian uzten du azken finean badaudela gabezia estruktural batzuk, pandemiak areagotu egin dituenak, baina hor daudenak, ez? Badago alde batetik, dagoen presioa adibidez, eskola sistemari lotua bullyinga eta ziberbullyinga ere garatzen ari den fenomeno bada, batez ere ziberbullyingari dagokionez, datuak plazaratu dituzte
EAN zeinek demostratu duten pandemia garaian ziberbullyingak bereziki nesken kasuan eta nerabeen kasuan asko hazi egin dela. Eta orduan, batez ere aurkitzen den badira situazio batean, batez ere konfinamentu garaian, non ezin duten etxetik atera, non ezin duten besteekin zuzenean erlazionatu, non estimulo positibo guzti horiek bertan bera geratzen diren, beren esposizio tasa adibidez interneti eta ziberbullyingari areagotu egiten da, eta aurrean dauzkaten rekursoak ere nahiko mugatuak dira. Beraz, hor gaude benetako arazo estruktural baten aurrean, pasaren astean komentatzen genuen, nola pandemia garaian agian gutxietsi egin den, infrabaloratu egin den pandemia horrek eta konfinamentuak zer nolako inpakto emozional eta psikologiko eduki duen bereziki gazte eta nerabeetan, eta orduan iruditzen zait, hor fenomeno horiek lantzeko, hartatzeko, ezinbesteko premia dagoela. Zeren hor badago elementu deigarri bat, eta da aurrek eta gazteek bereien burua zauritzen dute, edota tentsioa ongieza handiegia delako eta orduan externalizatzeko modu bat daukatelako, baina beste irakurketa bat izan daiteke da atentzio erakartzeko modu bat dela esateko, agerien uzteko, zernoko sufrimentua pairatzen duten, eta orduan mezu horiek ere entzun behar dira. Are gehiago kontutan izanik, bereien burua zauritzen duten gazte eta aurrek prevalentzia edota arrisku handiago daukatela suizidatzeko edo suizidatzen saiatzeko. Hori esaten dut, besteak beste, pasaren astean, Sánchezen gobernuak plan bat eta programa bat plazaratu duelako suizidioari aurre egiteko, eta batez ere gazteen suizidioari aurre egiteko. Beraz, iruditzen zait, elementu horiek benetan aintzat hartu behar direla eta serioski heldu behar zaiola, eta administrazio publikoari dagokiola maila handi batean horri erantzun instituzional bat ematea. Daturrak utzi nau erabat harrituta Espainekien, 27 Europan bataz beste bere burua zauritzen duten aurre eta nerabeak. Zifra hori ikaragarria da, eta zuk aipatu duzun beste puntu batekin lotuta, agian zeuk gertutik ikusi ahal izan duzulako, ziberbullyingarena etengabeko kontu badelako, ez? Lehen eskolan gertatzen zerbait izanik, orain eskolatik kanpo ere etengabea den tortura badelako. Oso hurbileko gaia da, ez da nire tesiaren gaia da, orduan nahiko narko hurbileko gaia. Gertatzen ari dena alde batetik, nik batez ere ziberindarkeriari buruz hitz egiten dezen, eta uste dotala betidanik gertatu egin den indarkeria, lehen aipatu egin dozun beduan noian, lehen gela batean gertatzen zen, orain modu batean, orain kanal berritik, ez da? Daukarren kanal berri honek, alde batetik zabaltasuna, daukan zabaltasuna, orain nik beti esaten dietu metzuei eta nerabei zaudete sartzen, ez da, eszenario edo espazio toki oso handi batean, non ez dakizu nor dagoen atzean. Imaginau, sartzen zareta eszenateko batean eta ez dituzuei aurpegiak ikusten, baina denok opinatu edo denok eman alde ezaketela, iritzia denok esan alde ezaketela eta denok ikusten dutela. Eta hortatik gero denok hiperkonektatuta dagoela, ordan horrek zer eragiten du, min gehiago ez da, eta aldetik daukan zabaltasuna hori areagotzea. Claro, gero esku hartzeak egiteko batez ere egin behar duguna da minorrekin lan egitea. Eta, claro, daukan mina da askoz ere handiagoa. Eta da, nik ikusi egin dut, nik irakurri egin dut, denok iritzia eman dute eta hor geratu egin da. Eta oso simbolikoa da ikusten dutena eta jasotzen duten mina. Orduan, guzkik epatu egin duen moduan, nik ikusten ari naizena da, lehen batez ere ziberindarkeria zegoen oso lotuta urte batzuekin, batez ere 11-12 azten ziren, ez da? Orain sartzen ari dira 8-7 urtegaz. Zergatik zen, dago oso lotuta pandemiarekin eta lehen komentatzen ari genuenerekin. Azken finean sartu egin behar izan dira, adibidez, etxerako lanak egiteko eta klaseak jarraitzeko orduan. Jadanik denok daukate Hangouts, Meet eta Gmail bat. Eta horrekin lotuta sartu egin dira eta hainbat arazoa sortu egin dira. Claro, lehen adibidez, zerbait gertatzen baldin bazen klasean, eta ziberindarkeria baldin bazen eta ere. Azkenean, hor zeuden irakasleak, zeuden komisio bat, zeuden baita ere familia, baina orain, edo momentu horretan, zer gertatu da, familiarekin gertatu egin da, eta zuk pairatzen indarkeria. Adibidez, askotan, eta nik azkenengo 2 astetan, tailerrak eman ditudanen bitartean, kontatu egin dizkidate, adibidez, Hangoutzen bitartez. Hangouts erabiltzen dugula lan egiteko, eta haiek egiten zutena zen txateatzea, eta bata besteei irantzea, edo
bateri baztertzea, edo baten bulo bat zabaltzea, eta gero hori joan da beste klase batera, eta gero beste klase batera, eta horrela egon gara, ezta? Eta hortatik hori gertatu egin dena, imagina momentu honetan konfinatuta ume batek 8 urterekin eta bakarrik dekon sare soziala da, haien familia eta ez daukaten errekurtsorik esan gure dut, errekurtso emozional eta sozialik hori kudeatzeko. Orduan, egon den, esango dugu, arrisku maila altua izan da. Eta hori joan da erreproduzitzen eta gero, orain, jadakitela, zer den mit bat, zer den hangouts bat, orain jarraituko dute erabiltzen. Eta, hor daude irakasleek esaten guk erabili behar ditugu teknologiak klasea emateko, adibidez norbait konfinatuta badau, adibidez pertsona hori jarraitzeko klasea, baina nola kudeatu orain mundu digitala jadanik sartuta dekoguna, ez da? Ez dakago errekurtso nahikorik, batez ere emozionalki eta sozialki hori kudeatzeko. Eta batez ere urteena, 7-8 urtegaz gaudela hitz egiten, eta lehen gaude, eta jadanik niretzako zen 11-12 urterekin, ez da kudeatzea ziberindarkeri bat oso astuna da, baina jadanik 7-8 urterekin hori kudeatzea, hori ez da, baita ere nola pairatzen duzun eta nola asumitzen duzun garrantzitsua da, eta gaude arrisku mailatuarekin batez txikitzuekin begirata. Baina handi batean infrabaloratu indute bai gurasoek, adultoek eta oroar arduradun politikoek zer nolako arriskuak suposatzen dituen hain goiz eta baliabide kognitibo eta heldutasun nahikorik gabe interneten eta plazaratzen diren informazio eta datuei erreferentzia eginez. Gaur egun kalkulatzen da Espainian gazteek lehen smartphonea 8 urterekin daukatela. Eta horrek suposatzen du azken binean esponitu egiten dituela hainbat kontenidutara naiz eta kapazitaterik eduki ez, azken binean horiek irakurtzeko, interpretatzeko eta horiekiko distantzia bat hartu alizateko, ez? Eta orain daukate Smart TV, ni lehen mailako ume batekin hitz egiten, eta nik, niretzako zen, deitu egiten zidatean lehen mailan eta irrak emoteko ni pentsatan, nola lehen mailan honi buruz hitz egiten, baina danik daukaten Smart TV. Ja denengo gauza da, Smart TV dekotela, ordan YouTubera sartu egin aldirela. Ordan jaz daukate mundu oso zabal bat oso txikitatik. Eta gero bestaldetik tableta. Ordan jadanik adibidez familiek eskatzen didatenean edo gaudenean hitz egiten noiz eman mugikorra zen esango dugu galdera tipikoa, orain jadanik ez da hori da, noiz ematen diogun tableta, noiz hartzen dira txikitatik. Orain dago ipinitaz 3 urtegaz. Dira lehenengo ez da, aztarna edo lehenengo 3 urtegaz, eta ikusi bakarri metroan eta ikusi adibidez alboko umeekin jadanik daudezela tablekin edo familiek ematen dutela jen mugikorra umea jolasteko. Hortatik pentsatu beharko genuke zen motatako dinamika sortzen ari garen teknologiarekin eta ea prest gauden sozialki hori kudeatzeko. Eta orain ari dira egiten ikerketa psikosozialak ikusteko esposizio prematuro horrek zer nolako inpaktua daukan umeengan, ez? Eta inpaktuak maila ezberdinetan daude. Bata da maila kognitiboan. Alegia, ohartzen dira aur bat geroz eta goizago telebista aurrean edo pantailen aurrean jarri eta geroz eta arazo gehiago eta atzerapen gehiago dauzka irakaspenak edo hizkuntza ikasterako orduan. Bigarren ondorio ezkorra da empatia falta. Alegia, ohartu dira batez ere nerabeen kasuan ordu asko sare sozialetan eta pantaila aurrean eta internet aurrean pasatzen dituzten aurrek empatia gutxiago daukate, azken binean kapazitate gutxiago daukatelako interakzio zuzenetan besteen emozioak eta interpretatzen. Eta horrek dakar, besteak beste, jarrera askoz ere gogorragoak edukitzea horiekiko. Eta hirugarren ondorioa da sexualitateari lotua dagona. Alegia,
8 urtetik landa, eta hor ikerketak izan dira Espainian eta baita Frantzian ere, zeintzuk demostratzen duten, oso modu goiztiarrean, 8 urtetik landa, smartphonea edota tabletaren bitartez, pornografia modu eta intentsitate handiarekin konsumitzeko joera daukatela aur horiek, eta horrek eragina daukala sexualitatea konzebitzeko moduan, eta gero bereien izaera eta desira konstruitzerako orduan. Beraz, orain ari gera ohartzen horrek zer nolako ondorio ezkorrak dauzkan. Beraz, horren aurrean bi ardura mota daude. Bata da gurasoena, argi dagona da, hori erregulatu beharra dagola, eta ezinezkoa dena da, hain modu goiztiarrean, azken finean, umeak hainbat orduz pantailen aurrean jartzea, eta batez ere konexioa daukaten pantailen aurrean jartzea, eta beste aldetik ardura instituzionala da. Alegia, erregulatu beharra dago ere, internet mundu hori, hasiera batean, selba bat bezala eraiki da, indarraren printzipioa nagusitu egin da, zer gertatzen da, erregulazioa oso eskasa dela, eta lehen aipatzen zen, adibidez, zernoko kontenido jartzen diren sare sozialetan, izan daitezela testuak, izan daitezela argazkiak, izan daitezela bideoak, zer gertatzen da, interneten ez da ezer ezabatzen, beti kontenido modu batean edo bestean mantendu egiten dira sarean, eta beraz horren ardura areta importanteagoa da. Argi dagoena da, 8 edo 9 urteko ume batek ez daukala kontzientzia hori eta ez daukala gaitasun hori. Ardura helduena da, izan daitezela gurasoak edo izan daitezela arduradun politikoak. Ardura helduena da, beraz, noiz eduki beharko lukete sarbidea betiko galdera izango da suposatzen dut? Betiko galdera da, beti botatzen didatena. Nik uste dut hau bezala momentuak, ezta? Eta egia da, nik uste... ipine behar ditugu, generazio desberdinak izango dituztela haien kodigoak eta referenteak, eta generazio honek daudela totuta guztiz teknologiarekin. Orduan, hori alde batetik, baina non dago hor, nik uste dut non dagoen gakoa, da egotea haiekin, beti esaten dut gauza bata, mundu digitalara sartzea, baina ez izatea zuhurtz digitalak, hau da, ez izatea ez gurasorik hor alboan. Adibidez, marrazkik bizidunak ikusten dituztenean, edo adibidez, pelikula bat ikusten dituztenean, normalean guk haude beraiekin. Eta ikusten dugu zer ikusten duten. Eta hor dago gakoa, ikustea zer ikusten duten. Eta benetan mundu digitalean badauz beste referente batzuk, badauz beste alternatiba batzuk, eta hori da daukana superpolita zen, da oso aberatza. Eta ikusi aldezakete 1000 gauza, eta 1000 gauza oso onak direnak. Ordan, baina egon bar dira modu batean jarraituak eta jarraibide batzuk emonda. Zen eta ez bat ditugu jarraibide horiek jarraitzen ezin ginezkoa da. Noiz sartuko dira jadanik 3 urtegaz, hori da impepinable, zen eta ikusiko dute jadanik daukagu Smart TV, daukate tablet bat, ordan, sartuko dira txikitatik. Baina non dago gakoa jarraibideak emoten, eta hor egonda. YouTube ikusiko dute, segurenik baietz, baina badago YouTube munduan 1000 gauzako ikusteko. Eta orduan guk egon bar gara hor modu batean. Bai egia dela, adibidez, sarbide guztiz askea izateko, nik uste dut 8 urtegaz ez daude ez dela kognitiboki eta daudela prestatuta. Hor dago gakoa, eta nik hor da ikusten dudana da familien aldetik, askotan ipintzen dugu fukua txikitzuetan, baina ostras da familia. Zen eta guk badakagu horrelako jarraibideak eta esaten dugu, nik pasaden egunean egoen ume txiki batekin eta geuden hori. Beti eskatu behar dugu baimena argazki bat ateratzen badugu adibidez hori zabaltzeko. Eta, klaro, ez da esan zidan, neska honek esan zidan. Amak argazkiak ateratzen dizkit eta ez dit inoiz eskatzen baimenik. Eta nik ez dut nahi nire argazkia bertan egotea. Eta arrazoia zeukan. Neska. Gaude oso ituta hori egitera, eta ume oso txikitatik oso ituta sare sozial batean egotea jen argazkiak ezke egitzera, zer eskatiko diogun umei, igual bestelako iturak hartuko beharko genituzke helduek. Hori esteko, aldibide, ez hainbeste argazkiak atera ume den da esponitu modu horretan umeak zen, eta dauz txikitatik hor, esaten dut hori como eskaparate sozial bat bezala izango balitz bezala. Igual hori aldatuko barko ginateke. Beste aldetik, ez da, ume bati zure telefonoa, jo, nik ez duen duenan ezke kentzen ditu telefonoa, edo sakeleko telefonoa. Ez dizu kentzen, zu usten diozu.
Ume batek ez dizu kontzen eta berak ulertu behar du zure telefonoa zurea da eta berak izango du bere momentuan bere telefonoa. Baina, klaro, sortzu urtekin, jadanik emoten zure sakeleko telefonoa, hori dira ohiturak eta dinamika batzuk erreproduzitu eta jarraituko egingo dutela. Orduan, beharrezkoa da bestelako ohiturak eta nik uste dut adibidez. Egongo dira momentu batzuk, askotan ikusten dut, ipintzen dietela marrazki bizidunak sakeleko telefonoa. Igual, kalean egonda, ez da momentua hori ikusteko. Igual, egon behar dena da, jolasten edo beste espazio batuetan. Gero etxean, egongo da zure momentua, baina orain ez da momentua ordan. Uste dut, hordako ohiturak eta da, betidanik jarraibide edo gure gurasoak eman dizkiguten jarraibideak jarraitzea, ez da, hor egotea. Hori izango litzateken ikuste dut, gakoa ezain beste sartzea, eta sartuko direlako, eta gainera eskatzen dute, klaro, eskolako sistemak, eskatzen dute. Hor egotea, ordan da, jarraibideak izatea eta ez bakarrik ustea. Gai serioa da, baina gaiz aldatu horretik aipatuko dugu, biok esan baituzue, baliabide kognitibo eta heldutasunik gabe sartzen direla, heldu gehienak ere batzuetan gehiegi gabe sartzen dira gara sare sozialetara esan da gelditzen da. Amaitu horretik denbora gehiegi ere ez dugu, baina erreparatu nahi genion Sidenorren kasuari, atzo jakin genuen, lehen ere aipatu dugu, 20 egunez urtea amaitu horretik itxi egingo duela lantegia Sidenorrek eta horrek ondorioak izango ditu, noski, langileengan. Kontua da Pedro Sánchezen exekutiboak gehiago egin dezakeela uste duela orain Urkulluren gobernuak argindarraren prezioa jaisteko hori izan baita. Kasu honetan, enpresak 20 egunez izteko jarri duen arrazoia. Beraz, halako kasu baten zain egon beharra zegoen neurri proposamen horiek nolabait bultzatzen hasteko? Jada Sánchezen gobernuak neurriak hartu zituen besteak beste fiskalitate mailan eta IVA murriztuz, baina ikusten da naiz eta neurri horiek hartu ez dela nahikoa eta Sidenorren kasuan aipatzen dute bereien faktura energetikoa 300 hazi dela eta horren ondorioz bereien kostuak 25 hazi direla. Hori da Sidenorrek diona, ikusi beharko da datu horiek errealak diren ala Sidenorrek modu estrategikoan horiek plazaratzen dituen eta zentzu horretan ez da kasualitatea ELA bezalako sindikatu batek eskatu izana datu horiek zertan oinarritzen diren, zeren azken finean izan daiteke aitzaki bat ere enpresaren alde batetik presio egiteko bai multinazional elektrikoen gainean, bereien jarrera eta bereien tarifikazioa aldatu dezaten, eta baita ere administrazio publikoengan bereien fiskalitatea modulatu eta egokitu dezaten. Argi dagona da, argindarraren prezioaren gorakadak inpaktua daukala bai partikularretan, zeren horrek dakar inflazioa handitu egiten dela, eta orduan partikularren erosmen ahalmena gutxitu egiten da, eta enpresengan ere inpaktua daukala, bereen errentagarritasuna murriztu egiten duelako. Eta orduan, Sidenor bezalako enpresa batek sektore industrialean erabakitzen badu 20 egunez bere jarduera bertan bera uztea, horrek esan du motibo errealak badaudela eta kezkatzeko arrazoiak daudela. Zeren, gauza bada, Sidenor, baina imagina dezagun inpaktua edatu egiten dela sektore industrialean eta oroar sektore produktiboan, horrek kinkalarrian jarri dezake berriz ere espero den hazkunde ekonomikoa hurrengo hilabeteetan. Bai, guzti zauz, ez da, eta pasaden astean uste dut komentatu egun genuela, ez da, batez ere zentratu eginela, modu partikularrean zemotatako eragozpenak eta zemotatako influentzia izango dituen horrelako igokerak, baina ikusten dugu, eta klaro, nik entzunean berria pentsatu neban, ostras, ez da bakarrik modu partikularrean, imagina horrelako enpresan, baita ere, eguzkiko zonda ipatu egin duela, ikusi beharko dugu, ez da, benetan zer estrategia da, zer zegoen atzean, eta elak horrela denuntzianak du egin badu, eta nik baita ere pentsatu neban, ostras, hainbeste gelditzeko ez dakit hainbesterako izango balitz, edo daudela bestelako interes batzuk. Baina beti ere hori ikusteraztea, zer alduen horrelako egokerak eta bestelako influentzak edo presioa iraikitzea, uste dut oso ona dela, eta batez ere beste modu batean estrategiak ipintzeko eta gelditzeko, zen eta eskeda bai modu partikularrean, baina baita ere enpresen munduan, ez da? Horrelako egokerak ezkezinezkoak dira, zen eta ezkedira como imagina ezinak, orduan. Bestelako geldiketak egitea eta horrelako presioa sortzea, beti ere ondo ikusten dut.
motz gelditu zaigu denbora, gai hau lantzeko, baina denborarik gabe gelditzen ari gara, beraz, hementxe utzi beharko dugu gaurkoa, Guzki Urteaga, Estibaliz Linares, eskerrik asko bioi, gaurkoan gurekin izateagatik eta horren arte. Berdin. Bueno, agon. Eta hementxe, amaituko dugu baguk gaurko saioa, gu bihar itzuliko gara, beti bezala, iluntzeko 9:00 laurden gutxien buelta horretan, gaueko 10:00 bitartean. Esandakoa beraz, bihar arte eta ondo izan. Venga, agur. Jadu altzea.